Egun onden eri, lehenik eta behin mire esker bai Euskarari elkarteari hitz egiteko aukera hau ematearen, eta hori egatea plazer bat dela ere Euskarazko ekitaldiak egitera lan munduan. Gaur egun aurkeztuko dizuetan mugaz aukera edo oztopo zure enpresa garatzeko, nik esplikatuko dizuet ze egiten dugun Mugaz Gaindiko Merkatal Ganbaran eta ze aukera ematen ditugun edo diren justuki muga hori hausteko eta zure negozioa edo bestaldera eramateko alde batetik bestera. Beraz, ni duela 5 urte sartu nintzen Merkatal Ganbaran eta orain bi artean Merkatal Ganbararen arduraduna naiz. Hori da Mugaz Gaindiko Merkataritza Ganbara bat, 3 merkataritza ganbarez osatua. Hemen, beraz, iparraldean bada Baionako Merkatal Ganbara, Nafarroan, Iruñan, Nafarroko Merkatal Ganbara, eta Gipuzkoan, Gipuzkoako ganbera, Donostin kokatzen dena, irekitzen diguna aukera Euskadiko enpresa guziei adierazteko. Mugaz Gaindiko Ganbera hori sortu zen 2010an, duela 15 bat urte, eta helburua zen Mugaz Gaindiko harremanak sustatzea, enpresa eta entitateen artean. 2010etik, 5.000 inguru enpresak parte hartu dute ekimenetan, programetan eta lankidetza ekonomikoetan. Eta duela urte batzuk, 2019an, izenpetu ginuen hitzarmen estrategiko bat Euroeskualdearekin, Akitania Berria Euskadi Nafarroko Euroeskualdearekin, bultzatzeko pixkat publiko-pribatuaren arteko elkarlan bat, ezinbestekoa dena gaur egun eramateko olako proiektuak eta enpresei laguntzeko Mugaz Gaindikoak garatzen. Hantze, hitzarmen estrategiko hortan, baziren atal ezberdinak, aholkularitzak enpresei, Mugaz Gaindiko topaketak, web mintegiak, eta orduan 3 urten buruan, eskatu ziguten aurrera joateko, estudio bat egitea, pixkat ikusteko ze inpaktu izan ginuen Mugaz Gaindiko enpresen harremanetan, pixkat ikusteko ze ondorio edo atera genituen. Eta orduan ikusi ginuen pixkat hartu genituen ardatz ezberdinak, beraz salmenten igoera, enpresen 10% adierazi ziguten, kolaborazioak, aurrekontuak, zenbat aurrekontu aurkeztu ziren, hornitzaile berriekin harremanak, enplegu sortzea, eta ere filial eta proiektuen sortzea. Beraz, lortu ginuen 4 urte horietan, 5 filial sortzea, alde batetik bestera, eta ere 5 proiektu eramatea Mugaz Gaindiko deialdietan. Izan Mugaz Gaindiko Euroeskualdeko deialdia edo Poktefa delakoetan. Hitzarmen hori eta gero, orain izenpetu dugu beste hitzarmen bat, pixkat potoloagoa, eginolako eraman urgunago egiten ginuena, eta orduan atxikit dugu berrikintzak, baina pixkat potentzialatuz, eta gure ardatzak ziren Mugaz Gaindiko merkataritzari buruz sentsibilizatzea enpresak, beraz hori egiten ditugu urtean 3 web mintegi, beraz beti Mugaz Gaindiko gaiei buruz, adibidez egin dugu bat nola sortu zure enpresa edo filial bat beste herrialdean, laguntzen argi oro eramaten ditugu 3 eskualdeetako ekspertu batzuk, esplikatzeko hori nola egin, edo izaten alda azpi kontratazioari buruzko web mintegi bat, edo agente komertziali buruzko mintegi bat. Dependitzen du pixkat ze informazio sekatzen duten enpresek eta ze ikusten dugun gure egunerokoan enpresek behar dutena. Gero egiten ditugu 3 enpresa murgiltze edo bisita, joaten gira enpresa multzo batekin beste herrialde batera, sektore ezberdinetako enpresa bat bisitatzera, praktika onak eta pixkat eguneroko kezkei buruz aipatzeko. Eta beste parte, jango nuke potoloa, izango da enpresei aholkularitza. Egiten ditugu 50 aholkularitza urtean,
15 lujaldeka minimoki, eta hor gero aipatuko ditut pixkat zein diren gaiak, baina hori da individualizatuagoa. Gero egiten ditugu B2B sektoreko bilerak 3 lujaldeetan, beraz egiten ditugu 3 urtean, eta sektorialak izaten dira. Egin dugu bat aurten erikagai arloko topaketa bat, Iruñan, ekarri genituen hornitzaileak, ekoizleak, erosleak, eta pixkat horien artean harremana sortzeko. Turismo arloko topaketa egin ginoen Baionan, turismoa ez turismoaren erakargarritasuna lantzeko, ez eta turismo arloko enpresen arteko harremana lortzeko eta pixkat sustatzeko Euskal Herri mailan barne turismoa. Eta azkena, helduen astean eginen duguna, zilarrez ekonomia eta osasunaren arloko topaketa. Hor da pixkat emateko adibidea irudietan, 80 enpresa bat inguru bildu ginituen, eta gero enpresa bakoitzak aukera zuen bilera bat eskatzea, erosle bati edo erosle batek ekoizle bati. Bazen bideo txiki bat behinan ezin dut eman. Eta hauek dira, hau da, helduen asteko topaketa. Beti saiatzen gira hasiera batean 3 lujaldeetako aukera bat edo proiektu bat edo ekintza bat aurkezten, eta gerora egiten ditugu topaketak. Aholkularitzai buruz hitz egiteko, aholkularitzak zer dira, enpresak heldu dira normalean gure gana, eta izaten alda, ez dut ezagutzen ondoko merkatua, nahi nituzke aztertu zein izaten aldiren ere bezeroak, hornitzailen berri baten bilari naiz, eta orduan guk lagunduko ditugu, 3 merkatal ganbaretan ditugun kompetentziekin, beren oztopoei aurre egiteko, izaten aldira reglamentazio mailan, araudian, proiektu muntaketan ere laguntzen alditugu, ditugu enpresak heldu direnak, behar dute partaide bat ondoan beren proiektua eramateko, guk bideratuko ditugu partaide honari. Hori guzia nahi emateko pixkat irudietan ere, bideotxo bat egin ginuen pasaren urtean 3 hizkuntzetan dena, esplikatzen duena pixkat aholkularitza horiek, eta ere enpresen testigantzak badira. L'objectif de la Chambre de commerce transfrontalière biartéane est de promouvoir les échanges entre les entreprises des 3 territoires, pousser des projets de développement économique et d'accompagner donc ces entreprises sur leur premier pas transfrontalier. Hacemos 3 bloques de encuentros sectoriales, reunimos a empresas de los 3 territorios, además es bastante equilibrado las empresas que acuden a cada evento, unas 20 aproximadamente a cada evento, y lo que hacemos es un networking, ¿no? Poner un poco en valor las empresas de cada región. Y los webinars, que hacemos también 3 al año, es una herramienta también interesante de información para que las empresas conozcan más del otro lado de la frontera. Urtero ematen ditugu 55 bat aholkularitza, eta aholkularitza hauek dira bai hornitzaileak, bezeroak edo eta banatzaileak aurkitzeko mugaz bestaldetik. Tenemos los obstáculos que podemos imaginarnos en el día a día. Idiomas diferentes, regulaciones diferentes, fiscalidad diferente, cultura diferente también, maneras de hacer las cosas diferentes. Entonces, con esta colaboración donde cada una de las cámaras de comercio tiene su expertise, tiene su conocimiento de su terreno, podemos salvaguardar esos obstáculos y fomentar esa cooperación. Nous collaborons avec la CCI depuis plusieurs années, donc c'est tout naturellement qu'ils nous ont proposé de participer à ce projet, ce qui nous permet de rencontrer de nouveaux partenaires sur le territoire en Navarre et en Euskadi, et également de participer à des colloques comme à Dilberry par exemple, qui est un colloque essentiel dans la silver economy du territoire transfrontalier. Andábamos buscando una manera de extender nuestros servicios del ámbito de bioservices a la región de Nueva Aquitania. Empezamos a trabajar codo con codo para ver qué oportunidades de negocio podía haber en el ámbito de la conservación y gestión de muestras biológicas. Valoramos muy positivamente la relación con Biarteam, tanto el estudio de mercado que nos ha abierto los ojos hacia la realidad francesa del mercado de la salud, como en los encuentros o la organización de los encuentros donde hemos entablado relaciones provechosas con otros actores
del mundo sanitario y biotecnológico de Nueva Aquitania. De ahí pues, han surgido oportunidades comerciales y estamos de hecho exportando pues, a diferentes clínicas de Nueva Aquitania a partir de estos contactos que hemos hecho. Il y a plusieurs opportunités du fait de travailler avec le côté espagnol. Étant frontalier, en fait, on a un grand intérêt à développer les différents échanges des entreprises de Iparralde et de EgoAlde, en fait, car des fois, on est juste à côté, on ne se rend pas compte, on va chercher des clients ou des fournisseurs à l'autre bout de la France ou de l'Espagne, et à 10 km, on peut trouver un prestataire qui peut nous aider à développer notre société. Nos ofreció un listado de posibles clientes potenciales a los que recurrir, que era bueno, lo que veíamos nosotros necesario para salir de nuestra frontera, digamos, o bueno, salir de lo que es el mercado navarro hacia el norte. Izan genuen oportunidade bat zegoela panel berezi bat egiteko eta bueno, fabrika bat edo industria bat montatzeko hemen Euskal Herrian panel horrek egiteko, ezta. Entzun genuen edo ideia geunkagun Frantzia baizala horretarako merkatu interesgarri bat, ezta. Ezala ezagutu ginoan bihar artean, hor kolaboratzeko posibilitatea zegoela eta bueno, haren bitartez Frantziako merkatua askoz azkarrago aztertzeko oportunitatea eduki ginoan, eta horretaz aprobetxatu ginen. A raíz de ese contacto de la Cámara de Comercio de Bayona, pues hemos avanzado en la creación de una filial en Francia y ellos nos han facilitado pues, nombres de asesores, abogados para la implantación de la filial. Estando tan cerca, yo creo que este programa debería haber estado diseñado hace años. Y bueno, y por fin hay esa colaboración que siempre es muy difícil, entiendo yo, transfronteriza entre ya no dos zonas, no tres regiones, sino dos países. Entonces, pues yo creo que bueno, tan cerca y tan lejos, Francia es el principal destino de nuestras exportaciones y muchas veces es el gran desconocido. Entonces yo creo que es una herramienta muy útil para cualquier empresa que tenga vocación internacional como la nuestra. Uste dut, osongi erakusten duela bideo horrek pixkat ez egiten duguna egunerokoan, gehienetan enpresei gertatzen zaiena da, muga horrek ematen dira beldur bat bezala, pentsatzen dutela alde batetik bestera komplikatua izango dela, baina kentzen badute muga hori burutik eta ere pixkat txipa aldatzen baduzu, ikusten da aukerak badirela, batzutan, batek errandu oso ongi, batzutan bagoaz Frantzia iparraldera hornitzaile berri baten seka, eta azkenan ikusten dugu hemendik 10 kilometrora badugula. Gure lana pixkat hori da muga hori ezabatzea, eta erakustea, izan dadin ere hizkuntza mailan, egiten ditugu bilkurak enpresekin, joaten gira, laguntzen dugu, pixkat hizkuntza ere ez oztopo bat izateko. Askotan galdetzen digute, pentsatzen duzu, ea hizkuntza oztopo bat den, eta nik askotan erraten dut, gaur egun ez da oztopo bat, eta gainera bat dira ahalbideak, eta gu ahalbide bat gira, justuki oztopo hori gainditzeko. Orain ari gira lan egiten beste proiektu batean, eta pentsatut interesgarria zela ere erakustea, beraz Poktefa bat irabazi berri dugu, biarteanen eramaten ditugun aholkularitzak Euroeskualdearekin dira lehen urratsak emateko mugaz gaindiko merkatuan. Hor sortu dugu beste proiektu bat deitzen dena Euroboost, eta hori da justuki enpresa handiagoentzat laguntzeko mugaz gaindiko proiektuetan eta merkatuan sartuak direnentzat impulso bat emateko, azelerodora delako bat sortu nahi dugu, 3 atal izanen ditu, basic eta premium delako azelerodora bat, eta ere plataforma bat sortuko dugu. Plataforma hori izanen da duela urteak ari girela estudio bat eramaten ikusteko ze fluxo badiren gure herrialdeen artean, eta zein joaten diren kanpora. Eta gu justuki landugu ditugu kanpora joaten diren fluxoak ikusteko barnean Euroeskualde mailan nola berreskuratzen alditugun. Egan nahi du, iparraldeko
enpresa batek erosten duela zerbait Alemanian, ikustea presente dela produktu hori edo lehen gai hori Euroeskualde mailan, berriz bideratzea produktu hortara eta aukerak sortzea Euroeskualde mailan. Horretarako sortu dugu partaidetza bat, beraz, biarteaneko 3 ganbaren artean, Mondragon Unibertsitatearekin, Euroeskualdearekin, eta hartu dugu mugaz gaindiko enpresa bat, aski ezaguna dena Agur enpresa, mugaz gaindiko enpresa eredu bezala, baitituelako enpresak 3 lurraldeetan. Eta proiektu hori normalki hasiko dugu heldu den urte hasieran, eta 3 urterako izango da. Euskararen lekua lan harremanetan, nik beti gaten dutez, niretzat Euskarak ekartzen du gozotasun bat beste hizkuntzek ez dutena. Egia da ez dela aski presente nire ustez, ere hartzen baigira badirelako pertsona batzuk ere berba ez direnak eroso sentitzen Euskaraz hitz egiteaz tekniko mailan edo, guk egunerokoan, izan dadin Gipuzkoan, Nafarroan, Baionan, egia egan gutxi erabiltzen dugu, berba gehien erabiltzen den lurraldea Gipuzkoa da, eta gero aldi oro bergauza da lehen urratxa egitea ez Euskaraz, egunerokoan bezala, erraten dugun bezala lehen hitza Euskaraz saiatu behar dela egiten, lan harremanetan pixkat berdin da askotan, oartzen gira gerora pertsonak Euskaraz akiela, eta nire ustez, beti bezala gaztelera edo frantsesari konparatuz, pixkat sortzen du gozotasun handiago bat, eta ere olako ekimenak guk antolatzen ditugunan, beti ematen dugu itzulpena, eta ikusten da askotan Euskararen arazoa, edo sortzen den arazoa da ekonomikoa. Zenta 3 hizkuntzetan egiteko itzulpena, doblea kostatzen du, eta askotan lehen esten ditugu frantsesa edo gaztelera, pentsatzen dut, saiatu behar girela denak pixkat ematen, olako euskarazko ekimenak egiteko. Beraz, lan harremanetan niretzat duen, pertsonalki duen lekua, ganain dut eren bat dela, ibiltzen naiz pixkat 3 lurraldeetan, 3 bulego ditut, eta aldi oro saiatzen naiz pixkat euskara, baina ere gaztelera eta frantsesa asko erabiltzen. Mila esker.